hasieran surfen ibiltze ginen, ni behintzat, kortxoak inberren. Eta ikusi nunen, ez tekit, azkenen olatu hau oso egokila da kirol hau praktikatzeko. Beste gabe, salto eman nun surfetikan, bodi gara. 13 bat urtekin hola, gutxo gara bera. Ni nintzen hasi surfen. Ni beti gurasokin daula playa txikitatikan, eta beti bileginan paipo batekin bajo estadiozko itako batekin, eta azkenen pentsatu nuen aleta batzuen probatzea, ze ikusten honen jendia, eta hola, zigina pixkanaka, 12 urtekin. Azken finean ez tekit. Oso modu diferente dira. Bilak olatu gainen zuaz deslizatzen, baina nik uste gehiago gustatzen dela bodigoarra, azkenen radikalo dalako, potentzi gehiago dakalako, nire ustez behintzat. Surfa da gehiago olatua marraztu eta hiruok ze batzuk itia. Hau da gehiago, airetan abertzen bat etatzean, dala potentzia azkenen, kirola nik uste. Hori da, potentziakin, igual olatun jutiak grasi gutxio bezalaka, baina ja behin airetan atatzeanen, bola hundio ditezu da, aparte impactua da hori dana radikalo da honek esan. Eta oso importantia duk aparte uretaz gain, ite du batzutan piztina, batzutan gimnasion. Pixua hartziaretzegu komeni, baina bai lantzia gure gorputza fizikoki, mina eta problemak zaizteko. Justu guantxa, segea Donostin entrenatzen, entrenadore batekin da talde batekin, eta gure kabuztakoan fizikoa entzatu gehiago. Oin dela 3-4 urte, hasi ginen txapelketakin. Eta hasi izan dena, Southko entrenadore batekin hasi ginen entrenatzen. Eta behaik ja gogaino zarro batzuk entrenatzen zituen. Eta azken finean behaik ja pare bat urte hasiko gaztin txapelketetan. Eta urte betea gutxi jo, gure apuntatzen hasi ginen. Donostin, da hemen gertukok behintzat parte hartzen. Serio, Iban San Martin entrenadoriakin hasi ginen. Igual lehenengoa gure kaoz bezala joan, Urtzi Garmendiak eman zigun horiokoak. Eta Donostin, esan zen batzen bezala. Hori bandala ikalau. Ez, hasieran ez genuen pentsatzen txapelketan da asko parte hartzia, bintzat txapelketa hori izan zen, beste gabe. Parte hartu eta ondo pasatzeko. Eta hortik aurra, bideoi gauzak nahi kondo juntezkigu. Eta ja nahi, ez dugu izaten surf normala o free surfa ez dugu gutzi inoiz. Baina txapelketak asko gute deskigu, azken finen laguntzak tal horti lortzea, gehien bat, eta komenia oitako gitea. Hoi da, ziren jolasa bezala zan, eta guaina gehiago kirola bezala. Beti izan geha ikastolatik atea da presak auretak. Eguerdin tartia bazkaltzeko eta bazkatu da aureta berriro klasea joan balenua. Baina igual bai aldatu gana, kiroldegia juteko maiztasuna. Aparte fizikoki ondo egotiak komeni zaigu, eta igual horretik, uretakoa beti antzeko. Fizikoa bat igual, hori oan zaitze dugu gehiago. Leheno oan bezala ureta. Oan de igual gehiotan, baina de bai bildur gutxioak gaulako eta hori. Baina fizikoa hori bai askoz gehiago. Bilok hasieratik, badibez Euskaliko zirkuitun nahiko ondo hasi ginen. Putaz aparte beste bi frantzez zeuden, oso fuerte ibilizionare bai aurreko biletan. Eta ikurtezan azkenengo txapelketan zirkuituko azkenengo bintzat dana hortxe dengo zala. Eta nik hor, enun lortu finala zelkatzea, orduan ja direktamente aurrenengo 3 postuetik atzea gaun izan. Eta Mikeleko ikizun bera aukera, esango dugu, Bai, apuntatu ginen, bai open handikin da bai gure kategorin. Eta, karo, manga asko juntzian, igual 6 manga hola. Eta horre fizikoki asko nekatu zian, bati bat finaleako da. Gero finalen makal bezala gatu nintzen da frantzesak aurreatu ziren. Eta 3. gatu nintzen. Tarteka pikatzen, uretan daula ez, txapelketan igual markatu ite jozula, besti jozula urolatu bat hartzen usten, da momentun, pixkat azerretze geha, hola, inoiz zetzegu pasa, gehiago ez eramatea, urtatik kanpo ondo mategea, hori dana bat aite dugu, ureta da gimnasioa da bintzat bai. Txapelketaten final arte bilok alo laguntzen bezala gute gehala. Ze, igual nik berretolatua da beak ni laguntzeito, beak bertolatua ni be laguntzeito, eta gero ja finalen hor laguna hor junitea. Normalen txapelketak eta txapelketak egute gehiago, aztea maiatza alden, eta izatea urria azaro arte.
Eta azken finen, azaroan bukatzanen, olatuko horren azteia, gutxo gara bera, negun. Eta hor, igual gehiotan azteia ureta sartzen. Ureta eta, bai, hor da urteko zaziorik onena, esatia dago. Eta hor, hilagunero, ureta. Pixka xeleberria da, porque olatu honenak daudenen ez tegu eukitzen txapelketa ikan. Eta juiztu udaran olatu gutxio daudela orden, okitze duten pora, baina igual dio bia eta argi ordu gehiago daudelako ere, bai hori.